Saiatu gara ematen testigantzoekin eta espero dugu etorkizun baten erabilgarria izatea ere. Suteek Nafarroa kiskaltzen jarraitzen dute eta zoritxarrez datozen orduetarako iragarrita dagoen eguraldiak ez du horiek amatatzen lagunduko. Une honetan, Galipentzu, Oieta eta Erreinega inguruko suteak dira kezka iturri nagusiak. Makinekin egin beharrezko nekazaritza lanak asteazkenera arte debekatu dituzte, dagoeneko 13 herri hustu dituzte eta kalte materialak handiak izaten ari dira egunotan. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongetorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Ekainak 20 ditu gaur, astelena da, eta 2 egunez Nafarroan suaren kontra lanean aritu ondoren hainbat sute kontrolik gabe jarraitzen dute oraindik beroak, eta hegoaldeko haize zakarrak Nafarroako suteak itzaltzea zailduko dute gainera, baina etenik gabe ari dira suhiltzaileak, basozainak eta larrialdi zerbitzuetako kideak sua itzaltzeko lanetan. Atzo aktibo zeuden 5 fokuetatik 3 egonkortze egoeran daude dagoeneko eta suhiltzaileak zaintza lanetan ari dira, esan dugu. Dagoeneko oraindik ere egoera larria dela, eguerdiko ordu honetan egoerak zaila izaten jarraitzen duela. Hain zuzen, Luralbizu pantailaren beste aldean dugu, Artazuko bizilaguna da bera, bat egingo dugu berarekin zuzenean. Eguerdion, Lur? Eguerdion, bai. Bueno, esan dugu ez, Artazu da jende sustu duten herrietako bat, hain zuzen, nola bizitzen ari zarete egun hauek? Ongi, oso gogorrak. Larun batetik, beldur eta kezka handiarekin, egia da larun bat gauean inguratuta geundela alde guztietatik eta gauez, zu asko ikusten zen, eta atzo bereziki oso egun luzea, eta gauek, 9:30 edo desalojatu gintuzten, eta gaur ja goizean goizetik hasi gara igoten berriz Artazura, eta gaude hemen. Orain egoera egonkortzea, suteak amatatzea da lehentasuna, baina kezka nagusia ere esan duzu ez, batez ere zute hauek errepikatu ez daitezen. Zer egozten diozue gertatu den guztia? Nik uste goiz dela hitz egiteko horretaz, ez? Orain lehentasuna ahalik eta zu guztiak itzaltzea eta hor jarri behar dela indarra. Hemen ja lasaiago dago printzipio zegoera, nire ustez faktore pila bat sartu dira jokoan, eta ez dakigu, ni ez naiz ausartzen asko esatera, ez? Baina ze prebentzio lan mota, ze neurri dauden, eta gero klima larrialdiak dituen ondoriotako bat ere hau dela. Orduan, izan da oso gogorra alde horretatik, zute guztiek izan duten tamainagatik eta suaren azkartasunagatik, eta bereziki zenbat leku ikusten diren zutan Nafarroan. Adi jarraituko dugu zenolako bilakaera duen honek guztiak, gaurko zu horiek guztiak amatatzeko aukera ote dagoen, Lurralbizu dena den 1000 esker gaurkoan gurean izateagatik, eta utzi goiari ere. 1000 esker zuei. Aio. Eta eguneko beste lerroburu nagusia, Ipar Euskal Herrian, Frantziako Asanblea Nazionalerako hauteskundeetan bozkatzera deituta zeroen 3 hautesbarrutietan Macronen koalizioa gailendu da oroar, baina 4. barrutian, hala ere, Jean-Luc Mélenchonen NUP ezkerreko aliantza nagusitu da bertan. Horrela, Iñaki Etxaniz hautagai sozialista gailendu da. Etxanizek arlo sozialari emango diola garrantzia esan du, bereziki osasungintzari, baina beste gai batzuekin ere konpromisoa azaldu du, esate baterako Euskal presoen gaiarekin.
hauteskundeen biharamunean emaitzak aztertzeko bat egingo dugu zuzenean Eguzki Urteagarekin, soziologia irakaslea da bera. Eguerdion, Eguzki? Eguerdion. Bai, aipatu dugu, ezta? Ipar Euskal Herriari dagokionean, laugarren hautesbarrutietan espero zela lehiarik estuena eta NUP Ezkerreko Aliantza atera dela bertan garaile. Ipar Euskal Herriko gainerako hautesbarrutietan ordea Macronen aldekoena izan da gehiengoa. Zer egozten dizkiozu emaitza hauek? Argi dagona da, laugarren barrutian Etxanizek irabazi duela 1,10,11,11 alegia oso tarte txikia izan da, 89 botoko diferentzia baitien artean, eta horri lotuta, argi dagona da, Etxebaik jokatu duen papera ezinbestekoa izan dela, kontutan izanik lehen itzulian 10% eskuratu zuela, barruti oso, baina Ipar Euskal Herrian 18% ere eskuratu zuela, eta naiz eta EH-Baik ez zuen boto konsignarik eman bigarren itzuliari dagokionez, hala eta guztiz ere erakutsi zuen, hurbilago sentitzen zela Etxanizetik ez eta Trundaitik, eta horri gehitu barzaio ere, Egoitz Urrutiko Etxeak, hautagaiak alegia esan zuela, bigarren itzulian Etxanizen alde bozkatuko zuela. Argi dagona da, Etxanize kanpainan zehar, bai lehen itzulia baino lehenago, eta baita bi itzulien artean, adierazi duela, baina eta berriro, sentikortasun bat daukala, Euskal gehien inguruan, eta bereziki, Euskarari dagokionez, edota bake prozesuari dagokionez. Eta Frantziar estatuari begira ordea titularra bestelakoa da, ezta? Macronek gehiengo osoa galdu duela, alegia, eta NUP Ezkerreko koalizioak ordezkaritza bikoiztu egin duela, baina bada ere beste datu esanguratzua, eta horixe da Marine Le Pen ultraeskuindarraren hazkunde esanguratzua, eta emaitza hauei guztiei gainera, gehitu behar zaio egon den abstentzio maila altua. Dena den, gauzak horrela nola irudikatzen duzu hemendik aurrera asanblada nazionala, eta batez ere Macronek izango dituen erronkak edo zaitasunak bere politikak aurrera eramateko? Ensemble koalizioak 256 eserleku lortu ditu, horrek esan nahi du, gehiengo absolututik nahiko urruti dagoela, gehiengo absolutua 289 eskainuetan dagoen heinean, eta horrek implikatzen du, nahi eta nahi ez alderdi baten edo batzuen babesa lortu beharko duela, bere gobernagarritasuna bermatze zentrura gira dagoen, LR eta UDI zentro eskubi eta eskubiko aldaren gana joango dira, kontutan izanik 74 eserleku eskuratu dituzela, eta orduan guztiak batuta gehiengo absolutua lortuko lukete. Kontua da, eskubian ere errezeloak daudela Macronekin gobernatzerako orduan, izan daila koalizio gobernu bat osatzerako orduan, edota legislatura pakto bat adosterako tenorean, eta beraz, hor ikusten da, zailtasunak ukan ditzazkela. Epe motzean erronka nagusia izango da, uztaila bosta baino lehenago, Born lehen ministroa parlamentuak berretsi dezan, eta hori lortu ezkero, gero gobernu berria osatu beharko da, eta politika publikoak martxa jarri beharko ditu, hor erronka nagusiak izango dira, bai aurrekontuak eta bai lege nagusiak aurrera ateratzea, eta horrek inplikatuko du, gobernatzeko modua ere zeharo aldatu beharko dela. Azken 5 urteetan Macronek gehiengo absolutua eduki du, eta orduan oso kudeaketa vertikala eta maila batean autoritarioa ere aurrera eman du, zokoratu egin du erabat parlamentua, eta kasu honetan ezinbestean paktatu beharko du, negoziatu beharko du, hori ez dago bat ere bere kultura politikoan, eta esan duke Frantziako 5. Republika osatu zela preseski gehiengo zabalak eta sendoak aurrera atera daitezen, eta orduan gobernagarritasuna bermatze aldera, kasu honetan ikusten ari gara hori ez dela gertatzen, eta bere parean aurkituko du oposizio bikoitza. Alde batetik NUPSek 152 eserleku lortu ditu, gehi ezkerreko gainontzeko alderdiek lortu dituzten eskainoak, eta horien baitan, La France Insoumise izango da alderdi nagusiena, 79 eskainorekin, eta argi dagona da ezkerreko erreferentea izango dela, eta oposizio sutsua eta gogorra egingo diola, argi dagona da, diputatuko purua bikoiztu izanak posibilitateak ematen dizkiola komisio batzuen lehendakaritza hartzeko, rekurtso humano eta ekonomiko gehiago edukiko dituzte bereien lana aurrera emateko, eta horrekin batera ere, kontrol parlamentarioa aurrera emateko ahalmen gehiago izango dituzte. Eta gero, beste oposizioa,
Eta gian hor izan da ustekaberik handiena, eskun muturrak ezagutu duen gorakada. Gogoratu dezagun duela bost urte 9 eserleku zeuzkala, eta kasu honetan 89 dituela gorakada nabarmena da. Hori esplikatzen da alde batetik, azken hauteskunde presidentzialetan eta legegileen lehen itzulian eskun muturrak gorakada ezagutu delako, bai botoetan eta portzentaietan, baina badago beste faktore bat ere aintzat hartu beharrekoa, eta da bereziki ezkerra eskun muturra aurrez aurre zeuden barrutietan, ikusi da eskubiko hautesleak muturraren apostu egin dutela, eta Macronin jaundi batean abstenitu direla. Eta horrek esplikatzen du zergatik hainbeste hasi den eskun muturra dauzkan diputatuen kopurua. Argi dagoena da, hemendik aurrera Macronek ez duela behintzat orain arteko erraztasunak ez dituela izango, ikusiko dugu zenolako ondorioak dakartzan guzti honek, eta zenolako pisua izango duen beraz ezkerrak eta ultraeskuinak. Ere, Eguzki Urteaga, mila esker beste behin gurean, gako guzti hauek emategatik. Berdin. Eta Ipar Euskal Herriari begira, Euskal Elkargoak bermatuko du azkenean brebetarako azterketen zuzenketa. Parisen erantzunik jaso gabe, okupazioa bertan bera ustea erabaki du zehazkak. Egan behar da, Parisetik ez dugula berrikukan. Barne ministerioa parte poliziak egituna, hezkuntza ministeriotik ez dugu dei batukan, ez dugu gutun batukan, ez mail bat, mezurik ez deusei, isiltasun osoa ukan dugu ministerioaren gandik, beraz irtenbideak beste aldetik sikatu ditugu. Badakigu Ipar Euskal Herrian sustengoak baitugula, eta Herri Elkargoaren sustengoa lortu dugu afera untan. Ondoko azterketak, brebetan, zientztako froga gure ikasleek euskaraz eginen dute, eta gure kopi horiek euskaraz zuzenduak izanen dira Herri Elkargoaren laguntzari esker. Gure 250 ikaslek eskuaraz eginen dituzte zientzietako azterketak, eta azterketa horien kopiak zuzentzeko uztailaren 5 Eskual Elkargoak egoitza publiko bat ezarriko du sehaskaren esku. Eta politika alorrean ertzaintzak Mikel Karrerari leporatu dizkio eta behasainen hil zituen 2 ertzainen hilketak. Jaurlaritzak azaldu du duela 21 urte bildutako frogak berriro ikertu dituztela eta ondo gorde izanari esker ondorioztatu dutela Karrerak ekintza horretan parte hartu zuela. Ikerketak irekita jarraitzen du, pertsona gehiagok ere partu hartu zutelakoan, baina lehen ondorio hori Espainiako Auzitegi Nazionalaren esku utzi du dagoeneko ertzaintzak. Segurtasun sailaren arabera argitu gabeko etaren jarduera guztiak tarteka berriro ikertzen dituztela azaldu du segurtasun sailak. Eta gai zaldatuta, errefuxiatuen nazioarteko eguneko atarian Bidasoa ibaian 25 urteko migratzaile bat hilda igande honetan muga igarotzeko ahaleginean. Gaur egingo diote autopsia, baina argitu dute gorpuak ez duela indarkeria zantzurik. Kitota hil zen susmoa dute, aurten Gipuzkoa eta Lapurdi arteko mugan zendutako bigarren migratzailea da, eta sosarrazakeriak gogor salatu ditu mugako kontrolak. Halaber, Eusko Jaurlaritzari eskatu dio aurki osatuko den Frantziako gobernuari exigi diezaiola bertan bera utz ditzatela kontrol horiek. Zehar errefuxiatuekin erakundeko komunikazio arduradunarekin bat egingo dugu jarraian. Naiara Gutierrez dugu pantailaren beste alboan, eguerdion Naiara. Kaixo, eguerdion guztioi. Aipatu berri dugu, ezta? Igandean 25 urteko migratzaile batek migratzaile bat hilik aurkitu zutela Bidasoa ibaian, Mediterraneo aldean Aita Mari ontziak 112 migratzaile porturatzeko zain ditu, eta hauek adibide batzuk besterik ez dira, ezta? Zuen azken txostenean iragartzen duzuen bezala, geroz eta bide arriskutsuagoak hartzen ari baitira migratzerako orduan. Bai, hala da, ez? Ikusi dugu tamalez asteburu honetan berriro ere Bidasoa aldean, ez da kasu bakarra, azkenengo urtean dakigunaren arabera behintzat 9 lagun hil dira, ez? Bide hori zeharkatu nahi zutenean, edo mugaren bestaldean Ziburun bai gogoratu behar dugu 3 lagun hil zirela trena pasazelako bertan zeuden tokian. Orduan,
Ikusten da, ez? COVID garaia zizenetik, ja mugak berez blindatuta baldin bazeuden, oso zaila baldin bazen bide seguru eta legalen bidez jende askorentzat, ez? Jazarpenetik ihes egiten duen jendearentzat ona etortzea, leku seguru batetara etortzeko. COVID garaia eta gero ikusi egin duguna izan da horixe bera, ez? Mugak berriro ere itzi direla, ertziki gainera, eta horren eragina da jendeak gero eta bide arriskutsuagoak hartzen dituela leku seguru batetan egoteko. Gaur nazioarteko errefuxiatuen eguna da. Datuei begira jartzeko unea edo aitzakia bada behintzat. Datuei begira zein da argazkia? Hego Euskal Herrian zenbatek lortzen du errefuxiatu estatusa? Ezin dugu jakin Hego Euskal Herriko datua zein den, Espainiar Estatuko Barne Ministroak eskaintzen dituen datu ofizialen arabera, bakarrik eskaintzen duelako estatu mailako bataz besteko bat. Dakiguna da, asiloskari guztien ehuneko 10 soilik onartzen dietela nazioarteko babes hori, gainerakoek ez dute lortzen, eta horren ondorioak oso larriak dira, ez? Hasteko irregulartasunan geratzen zara, lana baldin bazeneukan bertan bera utzi behar duzu, eta horrek dakartzan hainbat egoera zaurgarriak, ez? Kolonbiaren kasuan adibidez oso deigarria da nola Espainiar Estatu mailan bigarrena egonda, ez? Asiloskaeraen kopuru aldetik, eta gainera, asiloskara desente ditu Kolonbiak bertan bizi den hainbat jazarpen egoeren ondorioz, Kolonbiari ia sistematikoki ukatzen diete asiloa, ez? Beraz oso deigarria da. Aipatzen duzu, ezta? Herrialdearen arabera, asilo eskaerak eta asilo horien onartzeak desberdinak direla, berriki 3 emakume refuxiatuekin solasean aritu zarete, Ukrainatik, Brasilik eta Afganistandik etorriak beraiek, errealitate oso desberdinak eta prozesuak ere halakoak, ezta? Bai, hala da, errealitate oso desberdinak ez, Ukrainiaren kasuan, gerra deklaratu. Batetatik iezi zetorren emakume batekin hitz egin genuen, Scarlettekin, bera ikaslea da, 21 urte ditu, eta berak esaten duen bezala, egun batetik bestera, horrela izan zen, bonbak nire herrian jausten ziren bitartean, hortik joan behar izan nuen, eta onatorri zen bere kasuan, txikia zenean, ez, hemen egon zelako udak pasatzen familia batekin. Klaro, Ukrainiarren kasuan, bai dalagia aldi baterako babesa onartzen ari dietela modu sistematikoan, ez? Zentzonetan uste dugu, aukera bat dela, hemendik aurrera gauzak bai, behar den bezala egiteko maila askotan, ez? Eta behar duen jendeari babesa eskaintzeko. Brasilen kasuan, Fernandaren kasuan, bera emakume trans bat da, Brasilen bizi duten egoera oso arriskutsua da, eta bera ona etorri behar izan zen, gainera aktivista zalako, eta mehatxua zeukalako, erailtzeko mehatxua oso altua zalako, ez? Eta Kateraren kasuan, antzeko bere kasuan, Afganistanetik joan behar izan zuen, baita ere egun batetik bestera, bere alabarekin gainera oso ibilbide arriskutsua auki zuen eta oso gogorra, eta azkenan ona heldu zen, 10 hilabete darama, hemen bizitzen eta orain lasai dagoela, ez? Esaten du Fernanda bezala eta Scarlett bezala, baina hirurek daukaten nahia berbera da, beraien herrietara itzultzea, ez? Inorez da joaten bere herritik egoera hauetan nahi duelako. Horri tiraka ez gaurkoan eta refuxiatuen nazioarteko eguna izan da, kaleak hartuko dituzue, bai Bilbon, Donostian eta Gasteizen, hain zuzen izan babes diskriminaziorik gabeko harrera lelopean, beraz, aldarrikapen argia, ezta? Bai, hala da, ez, pentsatu behar dugu jendarte mailan, bai administrazio mailan, politikoki ez, jazarpena edo gerra edo konflikto deklaratu edo ez deklaratuetatik ona datozen pertsona guztiei babesa eskaini behar diegula, eta hemen daukagu Ukrainiaren eredua, eta zergatik ez, hortik jota babes herri izaten jarraitzea.
Horixe beraz gaurko hitzordua, eskerrik asko Naiara Gutierrez, datu guzti hauek gaurkoan emateagatik. Zuei gerartean. Eta gaur, astelena, Periferiaren mugak dokumentalaren estreinaldia ikusteko aukera izango duzu hementxe, Hamaika Telebistan gaueko 10:00 izango da, eta hain zuzen, Irati Egibarrek, Irene Zalduak eta Akina Aizkorbek sortu dute dokumentala, eta ikerketa lana da. Euskararen errealitate desberdinetan sakontzea izan dute helburu, eta aipatu bezala gaur bertan, Hamaika Telebistan dokumentala estreinatuko dugu gaueko 10:00, ona txaurrerapen bat. Dokumental hau sortzen da unibertsitate garaian, unibertsitatea batera indugu eta orduan ezagutu ginen lehenengo mailan. Bertan ikusi genuen ja lehenengo mailan bakoitzak euskararekiko errealitate oso ezberdin bat genuela. Eta orduan, 4. mailan, gradukarako lana egiterako orduan ikusi genuen aukera bat horri buruz gehiago ikertzeko eta horri buruz lan bat egiteko. Orduan, hasi ginen ikertzen, eta ikusi genuen ahotsak.eusek ikertzen zuela euskararen inguruan eta Euskal Herriko herri bakoitzean ze egoera zegoen, baina ikusi genuen falta bat Euskal Herriko muga guztian, Espainiar eta Frantziar estatuekin dugun muga guzti horretan, ikerketa falta zegoela edo ez zegoela material handirik. Orduan ikuste pixkat hortik sortzen dela, ez? Baita ere, jakitea euskara legalki ofiziala ez dan eremutan nola emateuen aurrea, ez dela berdina bai batzuk ezin dutela hezkuntza publiko bat euskaraz eman edo eta horrek nola eragiten duen ikustea edo transmisioan eta bilakaeran 60. hamarkadetik ze bilakara ondan, denetan berdina ondan, ez? Hor pixka jakin hori. Hasi behar genuen zerotikan. Hasian ikertu behar genuen guain arte indazion lan guztia eta orduan, normala meza igual, zona batzutatikan kriston informazio pila lortu genuen, baina beste zona batikan etxeon ezer. Ikuste dugu egin dugula oso lan potente bat, bai dokumental aldetik izan dela ikusi duguna, baina gero ere txosten bat egin dugu, ikerketa bat egin dugu, eta hori oso baliagarria izan daiteke hemendik aurrera egongo den euskararen garapen eta sustapen guzti horretan jakiteko nondik gatozen leku bakoitzean. Gure ustez, gure aletxoa txikila ondia izan, jarri deu, Euskal Periferian, Euskal Komunitatea bintzat eman dieu, saiatu gara ematen testigantzoekin, eta espero deu etorkizun baten erabilgarria izatea ere. Hortz ikusi duzu Periferiaren mugak dokumentalaren aurrerapen txiki bat, eta hain zuzen bat egingo dugu zuzenean Akina Aizkorberekin, dokumentalaren egiletako bat, eta etxe honetako langilea ere badena. Eguerdion, Ekine? Eguerdion, bai, berdin. Aurrerapenean informazio pixka bat jaso dugu, baina esan dugu, ez da Periferiaren mugak dokumentalean Euskal Herriko periferian bizi direnen testigantzak batu dituzuela, baina zer da Euskal Periferia, ez? Muga fisikoaz gain, badu Euskarak beste periferiarik? Bai, nik uste dut azkenean ez dela guk ikusten dugunean Euskal Herriko mapa ez dela hori muga hortako periferia, baizik eta Euskarak baduela beste periferia handiago bat. Hartzen duela bastante leku gehiago, eta nik uste ez dagoela zehaztua, ezin da zehaztu benetan zein den periferia hori, batzuk uste dute bat zaitekela eta ez batzuentzat beste bada. 13 lagunen testigantza bildu duzu, dokumentala eta ikerketa egiteko. Zenolako testigantzak bildu dituzu, zein mezu dakar dokumental honek? Azkenean bakoitzak tokian tokiko bere esperientzia edo bere gogoetak kontatu dizkigu, eta mezu asko izan ditzakela esango nuke, alde batetik Euskarak errealitate pila bat dituela, ez? Ez dela berdina tuteran bizitzea, iparraldean edo Gipuzkoa erdiko herri batean. Eta orduan, errealitate bakoitza zilegia dela, eta baita ere hasi behar garela Euskararen egoera, Euskararen alde egiten diren ekintza guzti horiek zentrotik ikusi ordez, mugatik, periferia horretatik ikustea, hor sortzen dira
ekintza politenak esango genuke. Hori esek izango ziren hausnarketak edo ondorio nagusia, baina utziko dugu ikusentzuleen gain aukera hori ere, izan ere, esan bezala gaurkoan, gaueko 10 dokumentala estreineko Zamaika telebistan ikusteko aukera izango dutelako. Ekina Aizkorbe, mila esker gurean izatagatik. Esan bezala gogoratu ez ezazue galdu gaur gauean periferiaren mugak dokumentala, gaueko 10 eta bestela asteburuan ere errepikapena izango da gaueko 10 ere. Eta bestalde batetik, kulturari helduta, Rodrigo Cuevas Asturiarrari aitortza egin diote sexu aniztasuna eta genero aukera ikusarazteagatik. Arkoirizaria ekainaren 27an jasoko du LGTBI arrotasunaren nazioarteko egunaren bezperan hain zuzen ere. Horrekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango dugu Aitor Urresti, Euskal Herriko Unibertsitateko energia berriztagarrien irakaslea da bera. Orain arte. Soy de Verdicio, nací a la vera del Cabo Peñes, junto a la mar. Non hay tocinos na mio panera, pero hay gavitos a los colgar. Despierto al riscar el alba, tiro un blinco del xergón y voy a collerles verdes pa' echar con faves y con yacón. Si una vez o dos o tres bajo a la villa al mercado, todos me miren de yao y dicen, niña, qué guapa yes. Tienes el ritmo de Verdicio, ritmo de Verdicio. Kaixo lagunak, ni Miru naizi, hemen da Miru. Eta laizter, elkarrekin egongo gara, bai. Hemen da Miru. Ipinak, asmakizunak, jolasak, denetarik ikusiko ditugu, bat bihire. Hemen da Miru saioan, laizter arte eta zoriontsu izan. Oroitzen, zer ziren, aurgineneko udak, izozki urdinartean. Argiak eskuan, mamuaren etxean, gauez sartzen ginenean. Eternala zen uda luzea.
bereitzi gaituenean faltan zaitut nere aldamenean laguntzienak ez ezagun direnean bereitzi da bizitza bakoitza bere bidea Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Aitor Urresti, Euskal Herriko Unibertsitateko energia berriztagarrietan aditua dena. Eguerdion eta ongetorri. Eguerdion, bai. Bueno, eguneko gaia, eguneko arreta puntu nagusia Nafarroan daukagu, zuten egoera kezkagarria delako, aldaketa klimatikoarekin, berotegi efektuarekin ere lotu daitekena. Zein hausnarketa bideratzen dizu gertatzen ari denak? Bueno, hau hartu behar dugu tamalez, normaltasun berria bezala, ez? Hainbat elementu lotzen dira kasu honetan, temperaturak globalak orokorrean goraka doazten heinean, bero bolada hauek gero eta ugariagoak izango dira, baina honetaz aparte baita ere guri gertatzen zaiguna da, Saharako basamortua gero eta iparralderago dagola, ja Europan eta penintsulan ateetan, eta horrek baita ere aire beroa gero eta maizago helduko da gure gana, ez? Eta ez da bakarrik aire beroa, baita aire beroa eta lehorra, ez? Eta horrek zuten alde asko egiten dago. Horixe beraz diagnostikoa eta beste kezka puntu nagusienetakoa herritarren artean bada argindarraren prezioa. Goraka jarraitzen duelako, nahiz eta Espainiako gobernuak horretarako mugak jarri dituen, momentuz ez da antzematen inongo aldaketarik, zein irakurketa egiten duzu? Bueno, hemen gertatu izan dena da, une ez aproposenean sartu dela, ez? Hau da, gas naturala egun hauetan asko erretzen ari da elektrizitatea sortzeko, ohiko egoera bat da, udan gaudenean, naiz eta oraindik ere udaberria da, baina neukidoguneko beroarekin udako egoera bezala hartu behar dugu, kasu hortan antizikloi bat jartzen da Europa osoan, eta horrek eolika, hau da, izerik ez egotea suposatzen da, eta orduan eolika geldirik egotea, ez? Aldi berean, gainera, bero dagonez, osketarako aire girotuentzat elektrizitatearen eskaria handitzen da, eta eskari hori asetzeko gas naturala sartu behar da. Neurria eraginkorra da, zen ikusten dugu merkatuko prezioa indarren sartu banetik Europako basuena izaten da penintzulakoa, baina gero gainordenketa bat egin behar dan ez gas naturalarako, hortzen nolabait nahiko parean gelditu gara. Nadan, emoten du neurri hau ezarrikoz balitz prezioak askozaz behaltuagoak izan beharko liratekela, ez? Baina guk ez dugu nabaritu, zen prezio altuetatik gentozen, eta hori naiz eta altuagoak izan behar ziren, hortze gelditu dira pixkat orekatuta nolabait, ez? Eta energia berriztagarriek, zen nolako papera jokatu dezakete energiaren prezioaren merketzean esaterako, ez? Eguzki energia kasu. Bai, bueno, zuzenean, hauek merkatura sartzen direnez oso prezio basuan, edo zuzenean 0 eurotan, berehala egiten dutena da prezioa jaitzi, ez? Merkatuan prezioa jaizten da. Hau argi nabaritu dugu adibidez atzo bertan, atzo eguerdirantz, prezio oso basuak egon ziren, zegatik eolika indarrean sartu zelako, ez? Eta une hortan nabaritu genuen zelan prezioak berak egin zuen. Olakoa gertatuko da, ointze antizikloia atzera egiten duenean, berriz ere nik uste nabarituko dugula prezioen berakada bat. Eta autokontsumoan zere hitz egiten hasi da, ezta? Zera alternatiba giza, zertan datza zehazki eta zeintzuk dira haren mugak?
Bueno, autokontsumoa une honetan izango litzateke norberak kontsumitzen duen elektrizidadearen parte bat behintzat, norberak sortzea, ez? Hau modurik errazena da fotovoltaikaren bidez gure eraikinen teilatuetan eginez. Hau banakako etxeetan egin liteke, baina baita ere blokeetan, etxebizitzen blokeetan, kasu hortan autokontsumo partekatua deitzen dana izango litzateke, eta berezik egiten da fotovoltaikarekin, baina baita ere egin liteke adibidez mikroeolikarekin aukera bat izango litzateke, ez? Kasu honetan mugak estalkia guk daukaguneko teilatua ze tamainakoa da, ez? Hori da mugarik handiena. Bere garaian bazegoen bidezari bat esartzeko nik uste dut mehatxua, zene askenean etzan ezarri, guzti hori jakenduta dago, eta orduan une honetan nahiko interesgarria da, ez? Pentsatu behar dugu adibidez, une honetan elektrizidadea bereziki erosten dugula media 150-200 eurotan, eta kantitate berdina autokontsumarekin agian 50-60 eurotan lortuko genuke, hau da, erenean. Orduan oso errentagarria da gaur egun autokontsumaren alde egitea. Ukrainako gerra ere bertan dago, ezin dugu ahaztu elementu garrantzitsu gisa. Europak gazarekiko duen menpekotasuna agerian utzi duelako, ez, besteak beste. Honek bultzada ematen ari dio trantsizio ekologikoari, energetikoari, beste molde batzuk izateari, hau da, energia berriztagarriei bultzada emateko aukera bat da, ala ze beste norabide bat hartzen ari da. Bueno, hemen bi bide hartu izan dira aldi berean, ez? Alde batetik, epe laburrera, ia da gaurtik biharrera ezin izango ditugula, 2-5 gigabatio berriztagarri esarri egun batetik bestera. Orduan, epe motzera, ia da indar asko sartu dela, gas naturala hornitzeko beste baliabide batzutan aztertzen, bereziki beste realdi batzuetatik ekartzen, eta hori lehen epe laburreko neurriak izan da, ematen dago egiten daneko gauza bakarra daela, ez? Baina, bai, trantsizio energetikoaren, haunditze bat suposatu dago, ez? Europar Batasunak ja energia berriztagarrien helburua 40-tik 55-era haunditu du, eta nahiko garrantzitsua da, zene aldez horretik ja ezaten genuen oso helburu laburra zala hasieran 132 zan, 140 igo da, oin 145, indik ere esfortzu gehiago egin behar dira, eta egia da une honetan energiaren prezioa horren altua izan da, berriztagarriak ale eta interesgarriagoak dira, ez bakarrik ingurugiroaren ikuspegitik, baita ere ikuspegi ekonomikotik. Baina etorkizunean erregai fosilak guztiz baztertzeko ideia mahai gainean da? Bai, bada, modu desberdinetan, eta hau mundu mailan herrialde desberdinek, beraien estrategia propioa dauzkate, ez? Europaren kasuan, Europak daukaneko bide horria, esaten du 2050-erako erregai fosilak ja guztiz alde batera utzita egon beharko liratekela, eta leku batzutan ja hasi dira izaten ez 2050, baizik eta 2040, hau da alik eta lehenen, ez? Nazioarteko adituen panelak esaten dugu lehen bailen hasi behar garala negutegi efektuko gasen isuriak murrizten, eta honetan jarri behar gara, ez? Lehen benetan. Eta uste duzu Europako agintarien erabaki hori datorrela eskutik klima larrialdiaren estutasunagatik, ala beste faktoreren bat egon daiteke agerian, izan ere badira ahotsak ezaten dituztenak petrolioaren garaia bere amaierara heltzen ari dela, inflexio puntu batean omen gaudela, atzera bueltari gabeko une aldu dela, petrolio usteatzea geroz eta garestiago izango dela, horrek nolabaiteko lotura du honekin? Bai, hemen nolabait elementu desberdinak batu izan dira, ez? Ziurrenik lehenengoko bultzada klima aldaketa izan dela, eta ez bakarrik klima aldaketa, baizik eta ingurugiroarekin lotutako beste elementu batzuk, adibidez Europaren erdialdean sortutako euri azidoarekin sortutako arazoak eta bar, hori izango litzateke lehenengoko bultzada, baina egia da petrolioaren gailurra gaindituta daukagula, gas naturalarenak gertu dago gainditu ez badugu, nuklearrarekin antzeko parezido, hau da, ohiko energia iturri gehienak agortzear daude, eta hori beste elementu bat da. Eta gainera, haratago, gero eta hauek ustiatzea garestiagoa denean, energia berriztagarriak baita ere ekonomikoki oso interesgarriak dira. Bereziki, tokiko baliabideak diralako, ez? Hau da, fotovoltaika jarri eskero, hemengo eguzkia erabiliko duzu, eta ez da zenbat milaka kilometrotik ekarri behar duzuneko gas naturala edo petrolioa.
Horrekin lotuta, esan daiteke erregai fosiletan oinarritutako eredua kolapso egoeran edo sartu dela? Nik uste dut agortuta dagoela, hau agerian da, agortuta dago eta Ukrainiako krisiak nolabait baita ere agerian utzi du, ez? Menpekotasuna handia sortzen du politika eta geoestrategiaren ikuspegitik, baina haratago baita ere bere garaian oso interesgarriak zireneko baliabide energetikoak ja gaur egun ez dira horren interesgarriak, ez? Ez dute horren besteko energia sortzen, arazoak, hau da gero eta garestiagoa eta kompleksuagoa da hauek ustiatzea eta eraustea, orduan elementu hauek baita ere kontutan hartu behar ditugu, eta hortaz aparte baita ere mundu mailako politika ja beste leku baterantz begiratzen du, ez? Ja energia berriztagarriak etorkizuna direla agerian dago, hori inork ez du zalantzan jartzen, eta orduan une honetan eztabaida da gehiago energia berriztagarrien eredua zenolako izango den etorkizunean alde batetik, eta bestetik trantsizio hori zelan egiten dugun, ez? Zenolako baliabideen artean, hau da zer egiten dugun petrolio eta gas naturala gero eta gutxiago erabiltzen dugun heinean eta energia berriztagarriak esartzen ditugun heinean, hortze tartean zer gertatu liteken. Horri buruz ere hitz egingo dugu elkarrizketan zehar, baina lehenago ere aipatzea, ezta? Honekin lotuta, ez, erregai fosilen amaierarekin lotuta, azkenaldian berpiztu direla nolabaiteko eztabaidak baziruditenak gaindituta zeudela, ez? Besteak beste frackinga edota gasa, ez, ustiatzea era lokalean, ez? Agian Euskal Herrian ez, baina beste herrialde batzuetan ikusten dugu horrelako eztabaida berri ere piztu direla. Bai, bueno, hau betiko elementua da, ez? Badaude sektore bereziki ekonomiko batzuk oso interesatuta daudela baliabide zehatz batzuk ustiatzean, eta beti aukera bat ikusten dutenean aurrera egiten dute, ez? Hemen bertan gurean baita ere entzun izan dugu, ez? Eusko Jaurlaritzatik esaten gutxienez zer daukagun aztertzeko aukera eduki beharko genukela. Agerian da gas naturalaren epea gaindituta dagoela eta beste energia batzuetara joan beharko ginatekela, eta orduan gas naturala zenbat daukagun aztertu beharrean interesgarriago izango litzateke beste gauza batzutan inbertitzea, ez? Eta ez bakarrik energia berriztagarrietan, baita ere energiaren aurreztean, eraginkortasun energetikoan, mugikortasun egonkorra, da beste neurri batzuk daude, gas naturalak emango lukena baino gehiago emango digutena eta gian hortik joan beharko ginateken. Badirudi ere energia nuklearraren ideiak indar hartzen ari duela Europa mailan. Bueno, behintzat, hedabideetan eta politiko batzuen ahotsetan bai. Baina egia da ez dela aldaketarik egon Europar mailan herrialden norabidean, ez? Hau da, Frantzia beti energia nuklearraren aldeko herrialde bat izan da eta honekin jarraitzen dau. Europar ekialdeko herrialdek baita ere, eta hortze Frantziarekin nolabaiteko hitzarmenak hartzen hasiak dira. Erresuma Batua da beste bat, badauka une honetan Hinkley Pointeko zentral nuklearra hortze baita ere, eraikitzen hasten. Baina adibidez Finlandian bere garaian nahiko ondo ikusten eta nahiko baikorrak ziranak energia nuklearrarekiko Olkiluotoko plantarekin gertatu izan da, planta hau bere asko luzatu da eraikitzea eta gainera bere prezioa hirukoiztu egin du eta ja ez dute horren ondo ikusten energia nuklearra, ez? Orduan, batzutan bai mediotan ikusi da, gainera taxonomia berdearekin, Europako taxonomiarekin baita ere askoki dugu hitz egiteko eta esateko, baina benetan ez da oinarrizko aldaketarik gertatu. Taxonomia aipatu duzu, hau da, gas eta petrolioa baita nuklearra ere energia berdetza tartzeko proposamena egin zuena Bruselak. Badirudi ez dakit kolokan egon daitekeela, izan ere parlamentuan aurka bozkatu zuen, Europako parlamentuak. Lasaitu hartu duzu arlo horretan? Bueno, egia da, bere garaian nahiko lehendabizi oso harrituta hartu genuen albistea, hori izan zen lehenengoa, gainera pentsatzen genuen, hau 5 hilabeteko asuntoa izango litzatekeela eta asko azkartu zuten aurrera ataratzea,
eta une honetan badirudi nolabiteko geldialdi bat sortuko dela. Oin ikusi behar dugu ea komisioak, Europako batzordeak beste nolabaiteko proposamenik egiten duen edo zer egiten duen. Nik uste argi dagoela energia hauek berdeak ez dirala eta beraz taxonomia berdean ezin dirala sartu, eta eztabaida izango litzateke benetan inbertsio publikorik behar duten eta inbertsio publiko horiek bere kasuan nondik abiatu beharko liratekeen, baina ez berde kategoria hori eman da. Gizarte maila mentzat esan daiteke berriztagarrien aldeko apustua nahiko argia dela eta beharrezkoa ikusten dutela herritarrek, baina talkak sortzen ditu hor nonbait horiek ezartzeko hartzen diren erabakiak antolamenduari eta kudeaketari dagokionean. Ez da batez ere landa munduan, landa eremuan, nekazal eremuan, planifikazioaren aldetik zein iritzi duzuzuk? Bueno, beharrezkoa dela, lehenik eta behin, une honetan gertatzen ari dana da planifikaziorik ez dagoela. Eusko Jaurlaritzak lanak hasi ditu planifikazio bat edukitzeko, bai eolikarako berezik, baina baita ere beste energia berriztagarrietekiko, eta une honetan horren planteamendu hori eta planifikazio hori pixkat geldirik dagoela emoten du, ez dakigu barnelanekin jarraitzen duten edo segertatzen ari dan, ez? Beharrezkoak dira energia berriztagarriak, hori argi daukagu, eta lehen esan dudan bezala, eztabaidatako bat da zenolako ereduarekin implantatzen dira hauek. Hau da, eredua bada aintzinako oligopolioaren eredua errepikatzea eta orduan planta handiak bakarrik inbertsorea handien eskuetan honek bai tentzioa sortzen duela, besteak bestea azalera eta edapen asko behar duelako, eta gainera, fotovoltaikarekiko, baina neolikarako behar duena da aire-sorgailu erraldoiak, 200 metro baino altuagoko aire-sorgailuak izango lirateke, mendipuntetan, egia da horrek inpaktoa handia sortzen duela. Nik uste argioki behar dugula, berriztagarriak beharrezkoak dira heinean ondo planifikatu behar dira alde batetik, baina baita ere, benetan ondo planifikatu eskero, erabili beharreko lurraldea, lurra eremuan nahiko txikia izango litzateke, autonomia erkidegoan, 10% baino gutxiago izan beharko litzateke, orduan, lekuan nahiko dago eta aregi zehaztu dekegu zentzuk diran, balio ekologiko gutzien esateran joan, baina balio ekologikorik ez daukateneko lekuak zentzuk diran, zabortegietan adibidez leku askotan jartzen ari dira, urtegietan, arrobietan, aloko lekuetan jar daitezke, eta orduan agian horietan hasi beharko ginateke, eta gero baita ere autokontsumoa eta estalkietan jartzea eta guzti hori, Energia berriztagarriekin lotutako sortzen den beste kezka bat da, horiek sortzeko materialak ere krisian daudela, dagoeneko eskaria, baina askoz ere handiagoa dela, zenolako aurreikuspenak egin daitezke arlo honetan? Bueno, hori ja nahiko aztertzen ari da azken garaian, gai hori oso interesgarria eta nik uste dut kakotz artean arduragarria dela, Baina interesgarriena da aurreko krisi batzuetan gertatu ez dan bezala, une honetan aldez aurretik hasi gara hau aztertzen, Orduan, zer gertatzen da, berriztagarrietarako erabiltzen direneko material asko ez dira beharrezkoak, bereziki asko dira, nolabait eraginkortasuna pixkat hobetzeko, baina hauek ezarri dira heinean, baita ere teknologia orokorrean asko hobetu da eta haian ez dira horren beharrezkoak kasu batzutan, Hemen hitzaiten nago, bestakit, kobaltoa, paladioa, platinoa, honelakoak, hortze ikerketan nahiko egiten ari da une honetan horiek ordezkatzeko, beste elementu kritiko bat litioa da, hau asko esaten da baterietarako bereziki behar dena. Hortze une honetan ikerketa asko dago sodioa erabiltzeko adibidez, eta sodioa, itsasoan daukaguneko gatzan dago, Hau da, oso eskuragarria izango litzateke segertatzen da, hasieran bateriak garatzen hasi zirenean, beraien eraginkortasuna oso basua zenez, material onenak erabiltzen ziren, hemen litioa daukagu, une honetan ja teknologia asko aurreratu dela, agian sodioa erabiltzen hasi gintezke, Hortzen nolabait ikerketa nahiko baita ere egiten hasi da, eta nik uste dut, hemen arazoak tentzioak sortuko dirala, baina litekena baino gutxiago izango direla, imaginatzen dut, eta hemen sekulan ez dakizu, Baina, alan emoten dago, une honetan ikerketa asko egiten ari da esparru horietan. Energia
energia berriztagarria ez gain hidrogenoa asko hitz egiten ari da azken aldian, hidrogeno berdea, zein zuzen ere Petronorrekin batera Eusko Jaurlaritzak bultzatu nahi duen proiektu bat da, hidrogenoaren Euskal Korridorea, hain zuzen ere, hain zuzen zertarako erabili daiteke hidrogenoa, eta esaten duten bezen berdea alda? Bueno, pikaldera oso honak. Printzipioz, hidrogenoarekin, nahiko kritikoa naz, bereziki askotan ikusten direneko mezuekin, ematen da, eta askotan entzun dut, gas natural berria izango dela, eta orduan gas naturala erabiltzen duguneko lekuetan ordezkatuko dugula hidrogenoarekin. Bueno, nik hori ez dut aurre ikusten, hidrogenoa sortzea nahiko garestia da gaur egun, eta jarraituko da garesti izaten, energia asko behar dugu hidrogenoa sortzeko eta energia galtzen dugu hidrogenoa sortzen dugunean, eta orduan hortik nolabait hainbat elementu aztertu behar ditugu, ez? Danadan hidrogenoa beharrezko izango da sektore batzutan. Bereziki temperatura altuko industrian, hortze altza erogintzan edo beiragintzan, adibidez, olakotan behar liteke erabili behar izatea, baina oso leku txikietarako izango da eta tokian sortutakoa. Beraz, Euskal Korridorean nik ez dut benetan ikusten zentzuzkoa danik, ez da, baina gainera hortaz aparte proposatzen da etzeen beroketarako erabiltzea, hori ez da batera eraginkorra, ibilgailuetarako ez da eraginkorra, hainbat elementu gehigarri sortu izan dira eta sartu dira korridore honetan benetan zentzurik ez daukatenak, ez? Eta, klaro, beste elementua da hidrogenoa berdea. Hidrogeno berdea ekoizteko instalazio berriak sortu behar dira, gaur egun ez dago izatez Euskal Herrian ez dago hidrogeno berdearen ekoizpenik, orduan, bitartean hori sortzen azten deneraiko zer erabiliko dugu? Hidrogeno urdina, gris, hau da petroliotik edo gas naturaletik eratorria, horrek baita ere nolabaiteko kezka sortzen du, ez? Azkenik ere, trantsizio energetikoaz hitz egiten denean, trantsizio horretaz, erregai fosilak alde batera usteaz eta bestelako energia berriztagarria kasuaren aldeko apustua egiteaz, ordezkapen bati buruz ari gara, ala eredu aldaketa bat ere eskatzen du honek? Jende askok uste dago izango dela bakarrik entzufe aldatzea. Hau da, kotxe baten adibidez, gasolina sartu beharrean entzufe bat jarri eta kotxe elektrikoa, ez? Eta gure etxeetan baita ere gas naturala desentzufatu eta hidrogenoa edo ez dakik zer, baina halako zerbait izango da. Zentzuzko trantsizio energetiko bat egin nahi badugu eta benetan bidezkoa izatea eta demokratikoa eta bar, eredua guztiz aldatu behar da. Hau da, hasi behar gara besteak beste energia demokratizatzen eta beraz autokontsumaren alde egiten, baina bere bizikoa izango da energiaren kontsuma murriztea. Hau benetan behar izango dugu. Eta kontsuma murriztea ez da bakarrik gure etxeetan neguan termostatua 25 gradutan eduki beharrean 20 jartzea. Bada baita ere leku batetik bestera mugitzeko kotxe partikular erabili beharrean garraio publikoa erabiltzea edo inez jotea edo bizikleta hartzea. Bada baita ere planteatzea zer erosten dugun, zertarako eta nondik datorren. Hori baita ere garrantzitsua da, ez? Orduan, gure bizitzan baita ere gure bizimodua aldatu behar izango dugu. Bestela benetan ez gara helduko garaiz eta hau desastre izango da. Aitor Urresti, Euskal Herriko Unibertsitateko energia berriztagarrietan aditua. Mila esker, gaurkoan gako guzti hauek emateagatik Hamaika Telebistan. Baita zuei ere. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Esti Linares eta Jon Ansa, orain arte. Dokumental hau sortzen da unibertsitate garaian, unibertsitatea batera indugu eta orain ezagutu ginen lehenengo mailan. Bertan ikusi genuen ja lehenengo mailan bakoitzak euskararekiko errealitate oso ezberdin bat genuela. Eta orduan, 4. mailan gradukarako lana egiterako orduan ikusi genuen aukera bat horri buruz gehiago ikertzeko eta horri buruz lan bat egiteko. Orduan hasi ginen ikertzen eta ikusi genuen ahotsak.eusek ikertzen zuela euskararen inguruan eta Euskal Herriko herri bakoitzean ze egoera zegoen, baina ikusi genuen falta bat Euskal Herriko muga guztian, Espainiar eta Frantses estatuekin dugun muga guzti horretan, ikerketa falta zegoela edo ez zegoela material handirik.
Orduan ikuste pizkat hortik sortzen dela, ez? Baita ere, jakitea euskara legalki ofiziala ez dan eremutan nola emateuen aurrea, ez dela bernia bai batzuk ezin dutela hezkuntza publiko bat euskaraz eman edo eta horrek nola eragiten duen ikustea edo transmisioan eta bilakaeran 60. hamarkadetik ze bilakara ondan, denetan berdina ondan, ez? Hor pixka jakin hori. Hasi behar genuen zerotikan. Hasian ikertu behar genuen, guain arte indazion lan guztia, eta orduan, normala meza igual, zona batzutatikan kriston informazio pila lortu genuen, baina beste zona batikan etxeon zer. Uste dugu egin dugula oso lan potente bat, bai dokumental aldetik izan dela ikusi duguna, baina gero ere txosten bat egin dugu, ikerketa bat egin dugu, eta hori oso baliagarria izan daiteke hemendik aurrera egongo den euskararen garapen eta sustapen guzti horretan jakiteko nondik gatozen leku bakoitzean. Bai, gure ustez, gure aletxoa txikilloa ondia izan, jarri deu, euskal periferian, euskal komunitatea bintzat eman dieu, saiatu geha ematen testigantzoekin, eta espero deu etorkizun baten erabilgarria izatea ere. Amaiur gaztelu baltzori, amaiur gaztelu baltzori, berreun gudari oro sumin, zaintzen zaitu ben, zaldun onak, Navarraldez eginda bezin, berreun gudarik, gaztelu
nahi bezabetik. Egunero Legez Salazaldiari helduko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik ez Inarez, ongitorri. Opi, egunon. Eta bestetik Jonanza, ongitorri zuri ere. Lehenik eta behin eguneko arreta puntu nagusira begira jarriko gara, Nafarroara hain zuzen ere, badakizue zutek Nafarroak iskaltzen jarraitzen dutela, kontrolpean hartu ezin da daudela oraindik horietako batzuk, eta dagoeneko 13 herri ustu behar izan dituztela, kalte materialak ere badirela, eta egoera kezkagarria eta larria izaten ari dela. Hartazuko bizilaguna den Lur Albizurekin hitz egin dugu gaurkoan, eta horrela kontatu digu bizitzen ari direna. Uste goiz dela hitz egiteko horretaz, ez? Orain lehentasuna ahalik eta, zu guztiak itzaltzea eta hor jarri behar dela indarra. Hemen ja lasaiago dago printzipio zegoera, nire ustez faktore pila bat sartu dira jokoan, eta ez dakigu, ni ez naiz ausartzen asko esatera, ez? Baina ze prebentzio lan mota, ze neurri dauden, eta gero klima larrialdeak dituen ondoriotako bat ere hau dela. Orduan, izan da oso gogorra alde horretatik, zute guztiek izan duten tamainagatik eta suaren azkartasunagatik eta bereziki zenbat leku ikusten diren zutan Nafarroan. Horixe, Lur Albizuk esan diguna hainbat faktore sartzen direla hemen afera honetan, Jon. Bata da, noiz eta nola jakinarazten den edo sartzen den indarrean laborantzan ari diren makinak eta gelditzearena. Ez da horre onda gora beraren bat, legea bazela, etzela, batzuk kontra besteak alde. Gero eregia itxuraz Nafar gobernuak esan duenen arabera, gondela hor konportamenture bat, ez dena guztiz ere izan. Baina gero badago hausnarketa orokorra bat ere, eta da esatearena, beroaldi hauek eta bero kolpe hauek nolabait ohikoagoak izango badira etorkizunean, horre prebentzioaren komponentea ere sartzen dela, ezta? Eta inbertsio batzuk ere, seguraski egin beharko direla, babesari begira, ezta? Azkenean honen ondorioak humanoak izan daitezkelako, 1000 pertsona daude momentu honetan etxetik atera eta hori oso gogorra da, noski, zalantzari gabe, baina ondorio ekonomikoak ere baditu eta lurrari eragiten die, eta bar, orduan, aurrera begira bai hobeto antolatu eta pentsatu beharko dugula bero kolpe bat atorrenean zer eta nola egin ekiditeko hobeto egoera hori, ezta? Justo hori izan da, nik uste dute, asteburu, lau azken egun hauetan, pentsatu egin dodana, ezta? Egia da, beroa, danak nabaritu egin dugu beroa, eta dana sentitu egin dugu beroa, baina da, klaro, Andaluziarekin konparata, ez da, haieku aldeak dituztenean, euria dekotenean, ez da, zer egiten duten, eta nola dauden haien bizi baldintzak, ez da, prestatuta hortarako. Guri berdin gertatzen zaigu beroarekin. Gure bizi baldintzak, gure egiturak ez daude prestatuta, gure etxeak ez dauz prestatuta, gu geuk ez daude prestatuta. Orduan, klaro, horrelako beroak sentitzen ditugunean eta daudenean, claro, ia gure bizitza gelditzen da, ez da, eta bakarrik pentsatzen ari gara, eta bakarrik, egiten dugun guztia, ez da, dago horrekin lotuta, eta zein txarto pasa, eta, segurenik asko patzatu egin dugu nahiko txarto, ez da, azken agun hauetan. Eta, ja, baita ere begirata, ez da, dauzkagun, ez da, zerbitzuak horrelako zuteak eta horrelako, katastrofe naturalak, ez da, daudezenean, claro, falta zaigu, eta ez gaude prest. Baina, klaro, gure begirada ipini behar dugu, zer gertatuko da, hemendik aurrera, zen eta azken finean, badirudi, klima aldaketa dagoela, badirudi ez dago klima aldaketa, eta hemen geratuko dira horrelako etenaldiak eta egongo dira hor, ni honi buruz ez dakit asko, baina batez ere dakitenek eta espertoek esaten dutena da, ez soilik egongo dela bara, baita ere, eta hori, baita ere, somatu egin genuen, adibidez, euri txaparradak jaso izan genituenan martxon, baita ere, ez da, neguan zen motatako hotza sentitu egin zen genuen, orduan, horrelako motorrak sentituko ditugu, orduan, baita ere, prestatu egin behar ditugu, bai bero-beroak, eta baita ere, gure
buruak, eta baita ere gure sistema eta gure bizi baldintzak. Ba, zuzen esaten duzun hildoarekin eta adierazten duzuna borobiltzeko, gaur gurekin izan dugu Aitor Urresti HUko energia transizioan aditua, eta ohartarazpen hau ere egiten zuen zutekin lotuta. Tamalez, normaltasun berria bezala, ez? Hainbat elementu lotzen dira kasu honetan, temperaturak globalak orokorrean goraka doazten heinean, bero bolada hauek gero eta ugariagoak izango dira, baina honetaz aparte baita ere guri gertatzen zaiguna da, Saharako basamortua gero eta iparralderago dagola, ja Europan eta penintsulan ateetan, eta horrek baita ere aire beroa gero eta maizago helduko da gure gana, ez? Eta ez da bakarrik aire beroa, baita ere aire beroa eta lehorra, ez? Eta horrek zuten alde asko egiten dago. Hortxe ohartarazpena, eta esaten dutenaren arira, hemendik aurrera, hartu beharreko neurriak ere mahai gainean jartzeko parada ere badela. Dena den, gaiz aldatu behar dugu, eguneko beste lerroburu bati erreparatuta, hain zuzen ere atzokoan Ipar Euskal Herrian eta Frantziar Estatuaren testuinguruan egin diren hauteskunde legegileetara begira. Izan ere, Asamblea Nazionaleriko hauteskundeetan, Ipar Euskal Herriko 3 hautesbarrutietan oro har Macronek irabazi du, baina 4. hautesbarrutian Iñaki Etxaniz gairendu da, Jean-Luc Mélenchon Nupez Ezkerreko aliantza nagusitu da barkatu, eta Iñaki Etxaniz izango da hautagaia. Eguzki Urteaga soziologoarekin aztertu dugu gertatutakoa. Argi dagoena da, Etxebaik jokatu duen papera ezinbestekoa izan dela, kontutan izanik lehen itzulian 10% eskuratu zuela, barruti oso, baina Ipar Euskal Herrian 18% ere eskuratu zuela, eta naiz eta EH-Baik ez zuen boto konsignarik eman bigarren itzuliari dagokionez, hala eta guztiz ere erakutsi zuen, hurbilago sentitzen zela Etxanizetik ez eta Trundaitik, eta horri gehitu behar zaio ere, Egoitz Urrutikoetxeak hautagaiak alegia esan zuela, bigarren itzulian Etxanizen alde bozkatuko zuela. Argi dagoena da, Etxanize kanpainan zehar, lehen itzulia baino lehenago, eta baita bi itzulien artean, adierazi duela, baina eta berriro, sentikortasun bat daukala, Euskal Gaien inguruan, eta bereziki, Euskarari dagokionez, edota bake prozesuari dagokionez. Eguzkik esaten zuen bezala ez, Etxanizeke adierazi du dagoeneko gai sozialetan jarriko duela indarra, osasungintzan esaterako, baina baita ere euskararekin lotuta, edota euskal presoen gaiari jarraikotasuna emango diola. Dena den, esan dugu ez, Niupe Ezkerreko batasun honek gailendu dela, Ipar Euskal Herriko 4. barrutian, zen nolako ondorioak ateratzen dituzue. Aukera bat izan da beraz fronte zabal hori? Egia da, Euskal Herrian, badakizue 4. barrutian Biarnoko alde badoka eta Euskal Herriko beste bat, Euskal Herrian dirudienez ez du berak irabazi, baizik Biarnoko botoi esker izan da, baina egia da, Eguzki Urteagak ondo aipatu duen bezala, Euskal Herria baiko hainbat persona esanguratsuk bere alde egin dutela eta segurazki horrek erabaki duela azkenean emaitza hori, ezta? Beste 2 barrutietan, ez da horrelakorik izan, Macronistek irabazi dute, eta egia da, ondorioa dela, Ipar Euskal Herriko barrutietan bertako gaia kontuan hartzen dituenak aukera gehiago dituela irabazteko. Naiz eta EH-Baik boto kontsignarik ez eman, EH-Bairen hautesleak direnak, horiek botu ematen dute edo abstenitu egiten dira, eta horiek momentu batean erabakigarriak izan daitezke, batez ere, okeraz banago, 100 boto baino gutxiagoko tarte izan delako bi hautagaien artean. Baina, eta Jonek aipatzen zuen modun, zein garrantzitsua den horrelako hauteskundeetan eta horrelako mahai inguruak ematen direnean, ea batzutan, ipintzen dugu fokoa nork irabazten dugu, eta baita ere geratzen gara, lerro buru horrekin. Baina oso garrantzitsua da, gero bestek nola geratu egin diren, eta horrek ekartzen ditu adibidez, bestelako erronkak ekartzea mai gainera, bestelako eztabaidak ekartzea, eta hortatik nik uste dut hor dagoela estrategia, ezta? Eta Eguzkik aipatzen zuen modun, egia da, Macronistak irabazi egin dutela, baina beti ere, zein garrantzitsua den bestelako koloreak eta zein errepresentazio dekon
Gero bestelako hori ekintzak eta erronkak bertan pintzeko, eta hor dago gainean adibidez Euskararena, eta zein motatako estrategiak eramango dituzten Euskararekin, Euskal presoekin, eta hortatik bideak erakitzen dituzte. Badirudi dena den beste hainbat lekutan, tokitan, herrialdeetan, ezkerreko fronte zabal horiek eratzearen alde egiten ari dutela indar azken aldian, Hego Euskal Herrian ere, jakin izan dugu, ezkerra elkartzeko autua egin dela, ezkerra elkartuz gehiengoa gara titulupean, besteak beste Arnaldo Otegik bideratuta, beharrezkoa da, gauden testu inguruan, abstentzio oso altua den testu inguru batean, utreskuinaren gorakada mehatxu den testu inguru batean, ezkerraren koalizio zabal horiek eratzea beharrezkoa ikusten duzu, Bai, noski, ez da. Eta gainera nola ipini egin duzun nahi bentzetu, nola ez da izako posible, bai. Eta gainera, egia da gaudela, ez da, kontestu honi buruz hitz egiten, baina baita ere nire burura eraman dit, ez da, zer gertatu egin dena Andaluzian, ez da. Eta hor dekogu, adibide bikaina zer gertatzen den, adibidez hori apurtzen denean, edo ezkerrak, ez da, edo bere koalizioak apurtzen direnean, eta bata bestearekin, beste lekutik joanten direnean. Orduan, ezinbestekoa da, horrelako koalizio, ezkerreko koalizioak ematea. Beti ere egia da, interesak eta printzipio eta partido bakoitzak izango du bere jarrera eta bere ekintzak, baina, eske eta irten bidea. Bestela, gorakada eta ikusten ari gara, ez da? Ez soilik gure oso hurbileko errealitatean, ez da, eskuinaren gorakada, baizik eta beste guztoi, pagoaz beste muturrerantz nola doan gorakada, ez da? Eta uste dut fokua ipini behar dugu tentez eta horrelako hauteskundeak eta horrelako ondorioak ditugunean eta emaitzak ditugunean ondo analizatu eta aztertu zer gertatzen ari den eta gure posizionamenduak non daudezen eta estrategiak hortatik bideratu. Dena den zenolako erronkak planteatzen dira horrelako fronte zabalak eratzerakoan, ez? Esaterako Hego Euskal Herrian. Bai, egia batzuetan asko epatzen dugu hori, zabaltzearena eta gehiago izatearena, agian ez da hori variable bakarra, ez? Nik uste ere ze diskurtso egiten den, nola kokatzen da, zer hor gauza asko sartzen direla tartean, ez da, zeren badirudi, ezberdinak elkartzearena batzutan egiten dela ahuldadetik, ez? Esatea, gaizki goaz, goazen elkartzera, ez? Eta ez dela egiten modu konstruktiboago batean, ez? Eta ezin du izan, denak elkartzeak ezin du izan gabezia bat betetzeko nahi bat edo, ezta? Euskal Herria Bilduren kasuan, egia da orain, hainbat zera egiten ari dira, hainbat sektorerekin, eta ni pixka zalantzan jartzen dut horren efektibidadea. Zer nik gero eta gehiago izateak zer esan nahi duen hori da galdera. Zer gero eta gehiago izatea ez da derrigorrean alderdi jakin batzuetako figurekin elkartzea, ezta? Eta ere gutxiago igual iraganean oso zera irudi hona ez daukaten figurekin, ez? Ez dakit, baizik agian gero eta gehiago izatea da, gero eta ezberdinagoekin batera elkartu eta alik eta jende gehiagoren gana iritsi ahal izatea. Hemen ezkerrak erronka bat dauka, eta askotan aipatu dugu, eta da gizarteko eremu batzuetara iritsi beharra. Batez ere gazteen artean, nire belaunalditik urrengo belaunaldiekin konektatu beharra, horiek mobilizatu beharra, horiek nolabait politikan implikatzea, ezta? Eta hori da gero eta gehiago gara horren barruan nik sartuko nukeena. Nik pertsonalki egia etortu behar daizut, ez oso ondo ulertu EH Bilduk egin duen mugimendu hori horrela. Atzean egon daiteken idearekin denok egon gaitezke ados, baina ez dakit benetan horrek ekarreko dion onurarik, ezta? Arriskurik ikusten diozu beraz honi, esaterako ezkerreko espektro desberdineko alderdiak edo taldeak batzean ez luke ekarriko agian proiektu politikoaren oinarriak ustea eta desesperantza hori areagotzea nolabait abstentzionismoa bultzatzea? Jonek eman ditugako garrantzitsuak, ez da? Da, nondik hartzen dugu, ez da, adostasun horiek, klaro. Ahulesiatik hartzen baldin baditugu, zaila izango da, zerbait konstruktibo bat egitea, zerbait esaten dugunean, heldutasun maila batekin, ez da? Claro, zuke neurtzen badituzu,
zemotatako adostasunak eta nola heldu eta nondik posizionatu, heldutasun maila batetatik heltzen badiogu, ez da, erronka honi esan ez, bueno, dekogu egoera hau, nondik zemotatako indarrak ditugun, nondik harta ditzakegu, hau da, erlazioak egiten ditugun modun, ez da, gero eta ez da, konfliktoa, ez da, eta konfliktuari ez da, egiten badiogu aurre eta egiten dugu heldutasun maila batetatik eta entzuten gara bat besteari eta bintzen ditugu gure indarrak eta uleziak eta hasten gara, ez da, horri buruz hausnarketa sakon bat egiten, claro, nik uste dut, dara guztiz kontrakoa da, egiten duguna da, beti ere, ez da, da irabaztea. Baina, claro, hortarako, egon behar dira danak prest entzuteko, akordioetara heltzeko, eta, bueno, hor erlazio horizontal bat izatea eta jakitea ondo zein norantzak markatu nahi dituzten. Eta hori beti ere ez da oso erraza, ez da? Gure erlazioetan gertatzen den modun, politikan berdin gertatzen da. Erronka guzti horiek planteatzen direnak, ez datorren urteari begira, foru eta udala hauteskundetara begira, eta hemendik aurrera epe ertainan ere. Beste gai bati ere helduko diogu, eta hori da argindarraren eta energiaren prezioa, etengabeko gorakada jasaten ari duena, esaterako argindarraren prezioak 4%, baino gehiago egin zuen gora ostiraldean, hain justu Espainiako gobernuak ura mugatzeko neurria jarri eta egun batzuetara, beroaldia tarteko, baina eske berdina gertatzen ari da gasolinaren eta gasolaren prezioarekin, dagoeneko 2 euroren langa zera gainditu du, eta kezka da, herritarren artean, ia 3 eurora ere heldu daitekeen, ez? Nola bizitzen ari zarete zuek gorakada guzti hau, eta zer uste duzu, ez? Neurriak jartzen dira alde batetik, baina ez dago, gero ez da ikusten, ez? Neurri horren efektibitatea, eta bestaldean ere badira, ez? Enpresa handien irabaziak geroz eta handiagoak ere direla. Nik, baneuen bentsat ez da, eta nire aitak historiako irakaslea da, eta hortatik beti esaten dut, historia dago ikasteko, ez da, eta jakiteko ze gertatu den, berriz errepikatzen gauza horiek ez da, ondo aztertzeko. Eta gauden momentuan, ez da, ipini behar gara 2008ko, baino lehen zemotatako, ipiniko ditugu zemotatako seinaleak euskan, ez da? Eta, ostras, beti ere, mai honen inguruan eta beste maietan honi buruz hitz egiten dugunean, ematen dizkiguten seinale guztia da alerta. Gutxienez, ez da? Zen eta dakagu erregaien igoera, daukagun argiaren igoera, daukagun, beta ere, ura, daukagu Ukrania, dauzkagu faktore asko, ez da, esaten den, pandemia oso hurbileko gauza, non egon den gastu publiko oso zabala eta oso handia, eta orain baita ere, orain dela gutxi, ez da, etxe bizitzen egoera da, orain dela eskota guk badakigu oso ondo, ez da, baina justo orain dela gutxi, ez da, beste egon zen orain dela gutxi inkesta bat agertu egin zena, eta nola orain dagoen prezioa oso parekoa da 2008ko egoerarekin. Orduan, gaude, ez da, hor muga baten non ikusten ari garen, krisi batean sartzen ari garen, eta hor daukagu. Eta egia da, danak, eta da oso kurioso da orain eramatea gizartera. Dekogu kezka, baina beti ere gaude orain begiratzen udara. Danak zen, eta oso hurbiletik dekogu pandemia bat, non ezin izan dugu bidaiatu, non ezin izan dugu, eta ia da dekogu como opio bat, ez da, hor dagoela oso hurbil, eta gure buruak orain benetan daude beste gauza batzuetara. Eta hortatik, segurenik bestelako igoerak izango ditugu udan, eta gero, segurenik irailean, zartuko da horrelako, ez krisian da mugan gauz, ez da? Baina krisi kolektibo baten non jadanik ipiniko dugu fokua beste gauza batzuetan. Nik uste du gizartea eta jendarte mailan gaude beste gauzetara begira, eta orduan da momentu perfektu bat igoerak egoteko, bestelako aldaketak egiteko, eta gero irailean berriro ere ipiniko dugu fokua hemen segertatzen den, justo irailaren, ez da, hor dekogun aldapa, segurenik bertatiko modenean gozak. Hitz egiten ari ginen efektibitateari buruz, ez? Eta nire uste sistema oso efektiboa dela batzuentzat. Aipatu duzu irabazien kontua, zenbakiak ezagizkit buruz, baina Iberdrolak eta... Ia 4.000 milioi. 3.800 eta 85 milioi irabazi zituen, iaz. Eta aurten 4.200.
Jabazte. Bueno, ez dago, ezki, agia joango gara inbertitzera pixka bat. Bai, akziodunek ere koska izan dutelako. Bai, gustora egongo dira, bai. Eta Repsolek ere sekulako igoerak izan ditu, eta orduan, hoientzat oso efektiboa da, gertatzen ari dena. Hemen arazoa, azkenean, honen ondorioak zein izan daitezken, horretan dago, azkenean, hemen ditugu gobernu aurrerakoiak, gobernu, esaten digutenak orain beste modu batera ateratzen ari gara krisitik, eta horrelako mezu asko ari gara jasotzen handik eta hemendik, baina realitatea da norberaren bizimodu personal normalean, eta horrek ez du gezurrik esaten, zure kontuak hilabete bukaeran, egia esaten dizu, zein den errealitatea. Eta bizi mailaren jaitsiera orokor baten aurrean egon daitezkela, gizarteko segmentu asko eta asko ez, horren kontua da zein dan plana horri aurre egiteko, zein dan. Eta nik ez dut ikusten, eta egongo da, baina ez dut ikusten, ez? Eta horri gehitzen diozunean, nazioarteko politika bat, kasu honetan Europa eramaten ari dana, oso kuestionagarria dena bere buruarentzat eta bere interesentzat, hor jago kasu koktel bat ikaragarria, ez? Orduan, ez korregia izan nahi dedalako, baina bai, hortik, alegia, etekinen konzentraziotik gehi gizarte mailako bizikalitatearen jetxera, kombinazio horretatik zerbait ona ateratzerik ez dago. Bada ere esaten duenik, hauek guztiak adierazleak direla, bizi dugun eredua kolapso egoeran dagoela. Bai, horrezaitik ipini egin dute, eta uste dute hitza garrantzitsuak dira hitzak, eta zen eta bestara egiten duguna da 2008an gertatu egin zen modun, dala ikustaraztea, ikustezin egitea errealitate bat, eta bat batean da, baina nondik etorri da guztia hau, eta nondik baina da, seinale guztiak ikusten ari gara, eta berdin, egurpil berdina, ez da, errapikitzen ari dena. Eta hortatik hitzak indarrak dituzte, eta hortatik ezinbestekoa da hitz propioak erabiltzea eta jakitea zein momentuak gaude. Eta, dana markatzen dago, eta hor uste dut egin barko gobernuak, ez da, baina ez dakite, non dekon orain fokua, igual daukate fokua, ez dakit, urrengo hauteskundetan, zer nola bideratukoten, orain dela begira ze gertatu egin den Andaluzia, ez dakite, igual, baina ia da, egon barko liratekela, ez da horrela como estrategiak sakonak eta benetan ondo pentsatuta, datorren, ez da, olatu horretara nola jokatu eta nola konfrontatu daukagun egoera honi. Eta hor dauko egon beharko litzateke haien fokua. Baina ziurrenik egongo diraela beste ekintzak eta nola ziurtatu errelato hori eta diskurtso hori, ez da? Beste dira pertsonak tranquile egoteko, ez da? Eta hau da kondo defrotatzeko eta beste gauze batzuetara joateko, baina bai, egongo beharko lirateke hori estrategia, baina sakonak, benetan nola birmoldatu eta reantolatu daukagun guzti hau, ez da? Eta behar ditugu estrategiak benetarko sakonak eta indartsuak. Bai, esaten zenuenaren arira, informatzearen arira eta hitzen garrantziaren arira, askotan badirudielako horrelako gorakadak ematen direnean prezioetan gauza koiunturalak direla, Ukrainako gerragatik, edo beroaldiagatik, edo zerbaitengatik ez, baina badakigu aspalditik datorrela egoera eta arazoa estrukturala dela, beraz, neurriak ere hildo horretan jo beharko dutela, ez bakarrik neurri koiunturalak jarrita. Eta nik ipiniko nuke beste gauza bat, gertatzen ari dena horrela gizarte maila da, normalizazio puntu batera heldu gara. Beste gauza bat, etxe bizitza, badakigu oso garaiztea dela. Gasolina, venga ba, eta nik hau edo, baina ez dozu ikusten, zenbat, daukagun oinarrizko bizibaldintzak sustatzeko, daukagun oinarri horiek oso garestituta daude ezela, etxe bizitza, erregaiak, janaria, daukagun argia, daukagun behar oinarrizko baldintzak sustatzeko eta azetzeko oso garestituta dau.
Orduan, claro, zer gehiago etorriko, bueno, pues joango da pizkanako gorakada horretan, eta niri gertatzen zen, zenbat normalizatu egin dugu horrelako gorakadak. Kezka egon badagoelako, ez, indartean, baina dagoeneko, baina gainera ikusita, ez, aurreikuspenak okerrera jo dezakeela, ez, zenolako erantzuna dago gizarte partetik, ez, horrelako gorakaden aurrean, ez, zuk zer diozu, Jon, nola irudikatzen duzu gizarte mailan aldartea edota erantzuna? Bueno, kristalezko bolak esaten didan arera. Ez, egia da, garai aldakorrak eta incertidumbre handiko garaiak, eta oso zaila esaten ari da hurrengoa zer, ez? Bazirudien ezkerreko populismo aro bat irekiko zala, gero eskuineko populismo aro bat etorri da, ultraeskuina ikaragarri indartsu dago, dagoena sekulako deskonexioa sistema politikoa eta herritarren artean, sekulakoa. Gero eta persona gutxiago sentitzen dira involukratuta bizigeran sistema politikoan. Erantzunak gero eta gutxiago daude instituzioetan, alderdietan, eta hor dago krisi bat, aipatzen da ordezkaritza krisi bat dela, baina hori baina askoz gehiago da. Eta da, politikak balio du gauzak aldatzeko, gauzak hobetzeko, eta momentu honetan jendearen erantzuna da ez. Ez dagoela esperantzarik. Eta zer gertatzen da esperantzarik ez dagoenean gauzak hortik aldatu daitezkeela, ezta? Hori da benetan kezkagarria. Orduan, zer gertatuko den eta nondik joko duen ezkorrak izan gaitezke edo baikorragoak, eta pentsatu belaunaldi berriak politizatu egingo direla, mugituko direla, beren eskubideen alde lan egingo dutela, baina ez baldin badugu konpontzen deskonexio politiko hori. Eta deskonexio politikoa ez da konpontzen marketing politikoarekin, edo leloekin, edo diru laguntzekin, edo neurri petatxoekin. Ez da, zuk aipatu dituzu neurri estrukturalak. Deskonexio politikoa konpontzen da sistema politikoa aldatuta. Eta hori nola berez ezan aldatuko, hor aurrikusi baldin badeteke zerbait, gatazka sozial garai bat aurrikusi ahal izango nuke ni bentsat, baina ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Hementxe utziko dugu gaurko solasaldia. Mila esker beste behin gurean izanagatik Estilinares eta Jon Antza. Plazer bat beti bezala, eta jarraian eguneko albiste nagusia Karolina Suarez lankidaren eskutik. Ondo izan. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskaini